bere bidean doa. Goin mendietako ur xirripa, kanpo emariz ibaitu da. Guztioi, hemen bildu gareno, aurkezpen honetan eta jendaurrean zera adierazi nahi dugu. Euskal Herria nazioa dela. Euskal Herriak bere etorkizun politikoa erabakitzeko eskubidea duela. Herritarron garaia dela. Horregatik, agerraldi honen bidez, gure esku dago taldeak antolatu duen gizakateari gure sostengua ematen diogu. Halaber, Azpeitiko herritarrak animatu nahi ditugu ekainaren 8an parte har dezaten Durango eta Iruñaren arteko gizakate hortan herri bezala dagokigun erabakitzeko eskubidea aldarrikatzeko. Azpeitin 2014ko maiatzaren 10ean. Eskerrik asko guztiei. Lagun oinez eskotiko datuta, jende zoriontzua herri libre batean, herri libre batean.